Bermeoko udaleko euskara sailak martxan jarri du berriz berbalagun egitasmoa. Aurtengo eslogana dakune erraza da eta gaurtik aurrera apunte alzarie, eukiko zuiet denpora pilo apunteteko eta alzuien einien anime, ze pentsatzen du ekitaldi hau oso interesgarri zedala, herriko euskeri eta geure altxorradan euskera horreri bultzadan dibete moteko. Ekimen honen bidez, lagun artean euskaraz hitz egiteko eta praktikatzeko aukerak ematen zaizkie parte-hartzaileei eskolatik eta euskaltegietatik kanpo. Izena emateko epea zabalik daia da eta urte osoan eman ahal izango da. Berbataldeak urrian hasiko dira elkartzen. Gure helburua da praktikoa, egitea euskeraz, bai? Eguneroko bizitzan euskeraz egitea. Eta horretarako taldetan egongo dira bidelagunak, laguntzera datozenak, eta gero bidelariak edo oraindik euskeraz bizi ez direnak, baina laguntza txiki batekin hasiko direnak ja euskeraz bizitzen, bai? Eta laguntza hori berbalagun taldetsua da. Taldea elkartzen da astero, baina horretaz gain ekintza batzuk antolatuko ditugu. Askotan ezin gara elkartu astero, baina bi asteri behin edo hilabeteri behin, algara joen mendira, edo dantza ikastarotsu batera, edo zuek proposatu eta antolatuko ditugu zuen gustuko ekintzak, bai? Informazio eguneratua nahi duenak eskura izango ditu berbalagunen Facebooka eta bloga. Bertan argitaratzen baitira berri guztiak, hileroko agenda eta izena emateko aukera ere eskaintzen du zuzenean. Izena nahi baduzu eman, apuntatzeko, alzaret etorri edo euskaltegira, gotxongarituen endiara, hizkuntza eskolara, aekara, euskera sailera, zuek esan, bai? Esan izena nahi duzuela eman, edo bestela nirekin kontaktatu. Nire telefona da 606-60 kartel guztietan, esku horrietan, ikusiko duzue kontaktu hori, bai? Nire telefono zenbakia. Eta, zuen buzoietara helduko da informazioa be, bai? Honetan egunetan, ikusiko dituzue kartelak kalean, orduan animatu, oso erreza da, zuena da lehenengo pausua, zuek esan behar duzue euskeraz nahi dut praktikatu, laguntza behar dut eta gu jarriko dugu hitzordua. Guk esango dugu non, ze ordutan eta leku bat zehaztuko dugu. Gero urtean zehar, talde bakoitza autonomoa izango da. Orduan nahi duzuela aldatu eguna edo ordutegia edo lekua ez dago arazorik horretarako, bai? Animatu zuen ingurukoak eta euskeraz bizitzera etorri gurekin, bai?